sakramentuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Jainko jauna, pekatarientzat errukia zera, eta santuentzat zoriona. Pilar, zure serbitzariaren gorputzari lur ematerakoa zen honetan, emaiozu parte zure aukeratuekin zeruko zorionean. Bizitza honetako heriotz lokarrietatik askatuta, zure aurrera agerdadin piztuera egunean, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure gin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Eroritakoen pekatu ordain opariaz gaitz zezaten. Kristueraren itxaropenean zuzen eta leialki zezaten. Eta jaki jokatu. Eroritakoen Kristuera itxaron izan ez badu, alperri eta ondugabe izango baitzen irakoentzat otoitz egitea. Bazekien izan ere ondo zirenek zari ederra izango zutela. Asmo, salvagarri eta santua da irakoentzat otoitz egitea. Pekatuetatik atera daitezen. Jaunak bezala. Nere uztakia lehuna baita eta nere zama ari
egu berri kiloan. Egu berri kiloak kristauentzako, sinistunontzako, badu halako zerbait berezi bat. Gure tradizioak, gure usadioak, gure ohiturak oso erratuta daude. Esan genezake, egu berri kiloaren inguruan. Jesusen jaiotzak ez bakarrik kristauentzako, baita esan genezake, mundu osoarentzako badu halako zerbait berezia, pertsonaje historiko inportante bat baita, baina guretzako kristauentzako oso egun seinalatuak, xarmagarriak, hunkigarriak ditugu. Eta esan genezake inguru giro honetan, testu inguru honetan, ari dira despeditzen. Egu berriak baita ere dakarkigu itxaropena, fedea, maitasuna, eta horregatik eskatzen dugu bilauzetik jakoikoari itxaropenez. Jakin da, heriotzak ez duela azkeneko izan. Heriotzarekin ez dela dena bukatzen. Pertsona ez dela erabat suntsitzen, baizik eta bere parte espirituala bizirik dirauela eta jakoikoaren presentziara dijoala. Itxaropen horrekin, fede horrekin, egun berezi hauek daukaten giro horrekin, ari dira Pilarri azken agurra egiten. Aipatu nahi duten bigarren gauza da gure hildakoen aldeko otoitzak, orazioak, zer nolako garrantzia dauken. Hemen irakurriak entzun dugu, Makabearen liburutan nola agertzen zaigun, hildakoen alde eskainitako otoitzak, eskainitako sakrifizioak, jangoikoarentzat atsegingarri direla. Horregatik pentsatu behar dugu, eta kredoa da esaten dugu igandero, santuen elkartasuna sinisten dugula. Hau da, hildakoekiko gure harremana aldatzen da, heriotzaren ondoren, baina ez da erabat bukatzen, ez da erabat desagertzen, aldatu egiten da baizik. Horregatik, nahiz eta ezberdina izan, nahiz eta ez izan guk nahi edukena, oda ez dezakegu egin hitz egin, ezin ditugu besaukatu, baina ez da erabat bukatzen. Hildakoekiko gure harremana, fedeak esaten dugu bezala, baita ere heriotzaren ondoren beste modu batera irauten du. Eta horixe da gaurko egun honetan gogoan hartzen duguna. Guk haien alde errailutzen dugu, jakoikoak bere errukian zeruan aritzen, eta haiek goitik gure alde egiten duten. Gaurkoan Pilar despeditzen ari gara, gaurko egun honetan, erdi erurtuta dagoen egun honetan, eta eskatzen diogu jakoiko horari bere alde. Ikus dezala errukiz, maitasunez, bere bizitzan egin dituen lan guztiak, bere bizitzan egin dituen gauza guztiak, bere devozioa, Bizkoia zen, Pilar, regatortze zen, Elizea, gaur, gorko hemen dago, eta eskatzen diogu jangoiko honori, jangoiko errukitsu hori, ezagutzen gaituen, maite gaituen, salbatu nahi gaituen, zoriontasuna eman nahi digun jangoiko honori eskatzen diogu Pilar bere alabaren alde. Goiko zeruan ardezan eta handik Pilarrek gure alde egin dezan. Eta gure eskariak egin ditzagun. Kantu. Agnus
bitartez, egin dezagun otoiz guztiok batean eliza osoaren oparia jangoiko hori eskaintzerakoan. Ager zaitez jauna, Pilar zure zerbitzariaren alde, eta egizu beronentzat eskaintzen dizugun pake opari honen bidez, bekatu kutsurik edo argalkeriaz egindako utzik gelditu bazaio, garbi eta barka dakiola, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna, aita guztiz, santu jangoiko alguztidun betiereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera guztien alde hilda, gu guztiok betirako hilez gaitezen. Gehiago oraindik, bere bizia eman du, gu guztiok betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik aingeru taldeekin batean goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen dugula.
eta santutasun guztiaren iturri santu egizkizu bada, ogi tardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogi hartu, eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik. Hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta eran guztio kontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apainik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure izan. Eramazu maitasun osora, Frantzisko gure santuarekin, Frantzisko gure arteiarekin, eta bizizan guztiekin batean. Gogoan izan jauna mundu honetatik, zure gana eraman duzun Maria Pilar, zure zerbitzaria. Heriotzean zure semearekin bat egin den hau, piztueran ere berarekin bat izan dadila. Gogoan izan jauna, bizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak. Har izazu zeure aurpegiaren agintan. Erruk izakizkigu arrain gu guztio betiko bizitza iritsi desagun. Angoikoren ama Maria Batzuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure aniskide izan diren santuekin, haiekin batean goreza ezagun. Jesu Kristo, zure zemearen bitartez. Honekin eta horretan, zure aita jangoikoa guztiun horri, Espiritu Santuarekin batean, osteta aitza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Batzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gaitz guztietatik emai guztu pakea gure egunotan, zure errukiari eskarpekatutik garbi bizi gaitezen eta estuadietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean,
Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, emaiozue pakea ekarri. Hangoikoaren ditotza, zuk entzun duzu munduko pekatua, jauna. Hangoikoaren ditotza, zuk entzun duzu munduko pekatua, erruki jauna. Hangoikoaren ditotza, zuk entzun duzu munduko pekatua, emaiozu. Hona hemen, hangoikoaren ditotza, ona munduko pekatua kentzen duena zoriontsuak jaunaren maila deituak. Ni ez naiz inor etxean sartzeko, familiaren izenean eta parrokiaren izenean eskerrik asko gaur honi etorri zareten guztioi.
edo beste modu batera familiari zuen dolumina agertu diozuen guztioi. Batez ere, familiari une samin hauetan laguntzeko, Maria Pilarri azken agurra egiteko eta jangoikoari bere arimaren alde erregutzeko. Ohitura dugu bezala bere aldeko bigarren beza datorren igandean izango dugu. Ostiralean ere beza izango da urteberrikoa, baino Maria Pilarren alde bereziki igandean goizeko 10:00 bezetan erregutuko dugu hemen bere parrokian. Eta orain bukatu aurretik azken erresponsoa egin dezagun. Gure aita. Ireki ezaiozu jauna, Pilar gure arrebari, argi eta pakeren zure etxea. Beroren alde ospatu bai dugu Pasko sakramentua Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, bereita zaintzatela jainko guztialduna gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Prosit in vitam aeternam.